Zein kilometrotan hartu zenuen parte? Bueno, bitan parte hartu dut, bat 80koa eta bestea 89koa. Eta zertan hartu zenuen parte? Bueno, gauza desberdinetan urtean zehar, nola esango nuke, erakusketa bat, antolatu zen egun hortarako, paiazoak ere haiekin harremanetan jarri ginen antolatzeko, zirkulazioa edo antolatzeko edo nun egingo zen edo, talde horietan ere parte hartu nun bai. Zer gogoratzen duzu egun hortaz? Bueno, 2 kilometro oso desberdinak izan zian. Lehenengoan oso guraldi hona intzun, eta ondu ginen erakusketa barruan, jendea erakusten, nola zen ikastola bat lehenengo garaietan, hemen dauden argazkiak ere hangoak dira, kilometro hortakoak dira, eta bigarrenan oso guraldi txarra egintzun. Esan nahi sarreran ondu ginen, jendea laguntzen, sartzen, eta olako gauzak, bai? Zein da zure oroitzapen gogokoena? Gogokoena, aurrez aurretik egin zen lana, jende asko ezagutu nun, jende askorekin harremanetan jarri ginen, eta nik uste oso aberatsa izan zela alde hortatik. Ze ekintza egon ziren? Denetarik, nik uste denetarik, erakusketak, zenbait ekintza kirolakin lotuta, zenbait ekintza arte lanekin eta marrazketa txokoak, plastikako txokoak, gero taberna desberdinak, gauza asko. Jende asko egon zen? Bai. Bietan naiz eta eguraldi txarra izan, esan eguardi partian hobetuzun zerbait, eta jende asko hurbildu zen. Eta jendeak asko disfrutatu zuen? Hombre, bakoitzari galdetu beharko zaio ze disfrutatu zuen edo ez, nire behintzat disfrutatu nuen. Zenbat denbora hartu zuen dena antolatzeak? Urte bete bai, esaten dutenean kilometroak alako herritan izango da, edo alako ikastolak ardura hartu behar du, jendea mugitzen hasten da. Aurtengo kilometroetan parte hartuko duzu? Bai, aldan neurrian bai, ez dakit ze ekintza konkretutan edo egun berean parte hartzeko asmoa dut. Bale, eskerrik asko.